Bermeoaldeko Behargintzak Azaro Fundazioa, Gernikako Lanbide Ekimenak, Ermuako Udalak eta Durangaldeko Lehiakortasun Guneak Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin Sprint in Bizkaia proiektua martxan jarri zuten eta Ana Pola Bermeotarra izan zen besteak beste proiektu honetan parte hartzeko hautatutako pertsona. Pasadan astean, Sprint in proiektuaren bigarren fasea jarri zen martxan, Ana Polak, Nere Mintegi eta Ireide Egireunek Bermeoaldeko Behargintzako ordezkariekin batera Madrilgo Tetuan Bali negozio azaleratzaileen eskutik azelerazio zerbitzua jaso zuen bere proiektua martxan jartzen laguntzeko. Sprintin proiektuaren helburua berrikuntzaren eta metodologia berrien bitartez negozio ideiak azaleratzea da, ekintzailetza ekosistemako eragile nagusiekin kontaktuan jarriz. Honela parte hartzaileek euren artean Ana Polak lehenengo fase baten sprint metodologia aplikatu arazoei aurre egiten eta ideia berriak 5 egunetan testatzen ikasi zuten. Bigarren fase honetan azelerazio zerbitzua jaso dute Google Spaceko Madrilgo kampusean dagoen Tetuan Bali ospetsuan. Honetan, bakoitzak bere negozioa 3 minututan aurkezten ikasi du, pitxaren atalak landuz eta norberaren jardueran adituak diren mentoren aholkularitza pertsonalizatua jasoz.